Montessori metodoa, orain dela egun urte, Maria Montessori doktoreak sortutako metodo zientifiko bat da. Hainbat oinarri ditu, horien artean haurraren adimen xurgatzailea, haurrak berezko ikasteko gaitasuna, hasieran modu inkontzientean eta ondoren modu kontziente batean, haurraren autonomia, haurrarekiko errespetua, bere aldi sentikorra kontutan hartuz, mugimendu askea, haurraren beharretara eta erritmora egokituz, espazioaren antolakuntza, hau da, egokitutako giro bat sortzearen garrantzia, bai fisikoa eta bai psikikoa, eta nola ez, bertan eskaintzen diren materialen garrantzia, haurraren garapena kontutan hartuz, eta azkenik irakaslearen papera, behatzailea eta haurraren bide laguna. Hau dena lortzeko bidean gaude, oinarriak aplikatzen hasi gara poliki-poliki, hezkuntzan Montessori material ugari erosi dira arlo desberdinetan, baina batez ere arlo sensorial eta matematikoan, haurrak modu manipulatiboan eta sentituz ikas dezan, eta urtero gelak hornituz goaz. Emaitzak ikusi ditugu dagoeneko, eta horrek bultzatu gaitu lehen hezkuntzara salto egitera, eta lehen hezkuntzako lehenengo zikloan ere zerbait txertatzen hasia gara.